Kaixo, gu, Aizea, Irai, Ane eta Maile gara. Guk aukeratu dugun proiektuaren arazoa hau da. Zure anai edo arreba gazteago baten urtebetetze eguna da. Zuk opari bat egin nahi diozu urtero bezala, baina ez duzu diru asko gastatu nahi. Azkenean, zu zeuk egite izango dela irtenbiderik onena erabaki duzu. Proiektu hau egiteko material hau erabili dugu. Zutabeak egiteko egurra. Kortxoa oinarriak egiteko. Papera, kola, josteko aria, tela eta zintak panpinak egiteko ere. Bidadera erosteko espadragoaren bobina. Gomak, txapak, mekanismoak egiteko, hemen atzean daude. Eta jazta. Guk polea bidezko mekanismoa erabili dugu, gure proiektua aurrera eramateko. Ardatza mugitzerakoan polea mugituko da eta polea horrek beste polea bat mugituko da. Gure panpinak iragarri. Eta ea funtzionatzen duen ikusiko. Hola, mugitzen du. Hau da mekanismo.